Sektore publikoa bultzatu eta garapen ekonomiko eta sozialaren eragile bihurtu. Para garantizar la libertad sindical, el respeto a las mayorías sindicales y el derecho a huelga. Prestazio sozialak ugaldu, langabeziaren eta pobreziaren hazkundeari aurre egiteko. Sektore publikoa bultzatu eta garapen ekonomiko eta sozialaren eragile bihurtu. Para garantizar la libertad sindical, el respeto a las mayorías sindicales y el derecho a huelga. Sektore publikoa bultzatu eta garapen ekonomiko eta sozialaren eragile bihurtu. Prestazio sozialak ugaldu, langabeziaren eta pobreziaren hazkundeari aurre egiteko.